Basoa. Benetako birika berdea. Arnastea. Lurraren esentzia sentitzea gure barnean. Naturak ematen digun orekaz disfrutatzea. Baina denak ondo funtziona dezan. Zaindu egin behar ditugu gure basoak. Gure lurra. Aurrera eginez. Aurrera baino ez. Errotik lan egiten duten herri txikietatik. Egunez egon. Adorez. Bokazioz. Gure zelai berdeek eskaintzen diguten guztia, hazten eta heltzen lagunduz. Gure kostaldeak, indarrez beteta. Baserritarrak dira gure lurraldearen benetako zaindariak. Eta haiei esker lortuko dugu. Gipuzkoako natura ingurunea babestea. Lagunok, atseden alditik bueltan, gurekin ditugu, ikusi berri dituzuen irudietan agertu den txirrindularia, Laboral Kutxa Euskadi taldeko Naia Amondarain txirrindularia eta taldeko zuzendari den Jon Lazkano. Kaixo, egunon. Ongi etorri Naia, zer moduz? Ondo. Haupa, Jon. Kaixo, egunon. Beno, Naia, leku ederrak ikusi ditugu hor, zatoz pixka bat erdirago. Leku ederrak ikusi ditugu hor, esaguzu, nondik barna ibili zara? Bai, egun luzea izan zen, orduan pixkate leku guztiatik ibili ginen. Hasiera parten errezi lingurun ibili ginen, horre herrin baita. Gero urrestia biden baita izan ginen, eta iatxalden hemen jaizkibel inguru atorri ginen, eta horre gora eta bere ibili ginen egun osan zehar. Bai. Oreka eta ingurunmena aipatu dituzu bideo horretan. Zuentzat, beti bazter zabiltzaten ontzat, ezinbestekoak. Bai, hemen egia esan Euskal Herrin oso zorte handiko gea olako bide bazterrak eukitzeko, eta nik uste txerrundulari asko kanpokok beti esan izan dutela Euskal Herritaz eta hemengo ingurutaz, eta egia esan zorte duna gehala bai. Jon, Euskal Herrian baldintza onak alditugu txirrindularitzarako? Bai, ez esango nuke, ez? Nahiak aipatu duen bezala, inguru giro ederra daukagu, errepideak ere oso onak, eta kultura, tradizioa eta ongizatea ez da falta hemen. Eta errepidea partekatzen dugun gainerako gidariok, auto, moto, kamioi, nolako bizikidetza daukagu txirrindulariokin? Elkar errespetatzen aldugu behar bezala? Piskagai konplikatua da, egia esan azken urtetan gainak gizarten ez, orokorren pazientzi gutxiko gaukau, errespetua de bai nik uste pixka galtzen ari dela, eta zentzuortan bai gala pixka txirrindularik ez, aurgarriko geanak errepiden, eta bai dela kontu bat, denan ardura hartu behar deula ez, gugela lehenengok baita arduratxo jokatu behar deunak errepiden, azkenen errepidea pedratze gehan momentun bakigulako asko daukagula jokun, eta seinalek eta errespetatuz, baina bai dela importantea ez denak errespetu hori mantentzea eta pixka pazientzia gehiokin jokatzea. Jon, aurten Frantziako turrean parte hartu duzue, taldea azten ari da, zer eskatzen diozu 2024-2025 demoraldiari? Azten jarraitzea, ez? Esaldi batean labur bilduz, horixe esango nuke. Dinamika positibo honetan jarraitzea, eta pausoz pauso, maila igotzen joatea, eta lan egindako fruitu horiek jasotzen jarraitzea. Naia, zuk? Bai, honek esan duen bezala azten jarraitzea ez, taldea hola ikuste urtetik urtean hola idan aurrera pausuk ematen, horrek nik uste parte gehan denoi motibatzea gaitulea lanen jarraitzeko, eta honek esan duena azten jarraitzea, eta ni baita pertsonalki lanen jarraitzea gogor, taldei bai alik eta gehien aportatzeko. Eutsi ilusioari, eutsi orekari, izan zorion zu! Eskerrik asko. Esker.